Dultzainero Zarran guk proiektu bat egin dugu, gureak gogoan, eta euren bilbidea eta pixkat zer izan direz guretzako, ez? Bizer eguenien eta barikuen, 6-etatik 8-etara, Baroa lokalien. Zapatuen deku ekitaldi bet eta ingo dugu goizeko 10-etan auzoz zikliko gara. Eta gero 12-etan hemen herrien eta ordu batetan ingo dugu ekitaldi nagusi bet, omenaldi bet egiten ameko dultzainero izan dakoari.